bier batzuk andrak bakarriken bier izena esanak bier unibertsalak amaituta gero. Iburrin zen gorosiken, andrak alkartu eta batera bierrein dabenien sare handizek eraiki dabez, euretariko inor ez degen jauzi. Eta hori da aizpatasune, fokorik ez dagoenien be, gure aiztak, gure moduko andrak, bidea eiken segidu alizetien. Azkenien bizitza bide bat dalako, eta guretzat bide guztizek dire gatxak ondino. Eskolarako bidien, etxerako bidien, eta elizanako bidien bai, gure gorputze beti izan dalako jabego publikokoa. Edo batzuk pentsetan dagoen moduen gizonan jabegopekoa. Euskal Matriarkatue inoz egon dala esaten dabenari galdeturiko jakia gure gorputze gizonan jabegopien egon bada ze erabakimen eukidogun. Gure gorputze tabue izan da gure askatasunerako eukidogun armarik handizera bada. Eta izirik gure izen gaitu beti, aldala etzien. Etzien eskuteu izan dire, arazo guztizek eta etzien eskuteu izan da violentzize. Baina orduen be, eskutuen egoten zanien be gure arteko batasune importanti izatezan. Gure deliturik handizena izan dalako andrak izetie. Gure kontrako indarkeriz ez dalako motza garelako. Bardin da postunek baserritarak amako sinenak bertzolarizek dantzarizek edo salgaren andrak izetearen pasaten jakunen. Inguratzen hemen mundu erikatiek apurtzen alegin ziren andraren ondorengo gauzemen. Borobilien, Beñola izen zirenaren testigu. Inorrez da jaizo, menpekoa izeteko. Eta guztizok danok ekuko eskubidea munduen leku bat eukiteko. Gure lekue eskatza dekretuz izan zan, baten batek erabaki arte eskatzien egon dugule ez ginen eskatzera sartu. Aukeri eukidabien gure eurreko andraskot, segurenetik plazandrak izeti elegituko eren. Geur hemen gagozan askoren moduen. Ez, hemen andrari arduri eta lana emon jakie, baina boteri eta erabakimena ukatu. Badakogun hori entzun, nondik ikesi, norantz egiten jarraitu, eta urte askotan egin da bierra asko eskertu, gure aizteri, eta gure aiztek noso izen zirenari. Borobilien eskuz esku, irradaka eta aizpatasunez.